beraz gure posa, pozik gaude bi eskumenekin eta laster izango da hirugarren bat inmigrazioari dagokiona. Lehenengo eta behin hiru eskumen garrantzitsuak dira eta Euskadiren instituzioetan, erakundeetan esku geratuko dira. Eta bigarrenik, dakizuenez, Eusko Alderdi Jeltzale eta Pedro Sánchezren arteko hitzarmenan zegon akordio hau eta pozik ikusten ari gara zelan betetzen ari dan akordio hori. Eta gogorazten dugu baita ere akordio berberetan bi urteko epe bat ematen da estatutu osoa eskudun eta eskumen guztiak bermatzeko eta Euskadira ekartzeko.